Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan saioari hasiera emateko Arizkun aldera joanen gara eta bertan Baztango xurien inguruan solasteko Ana Iriarterekin egonen gara. Arizkunen jarraituaz Laurentxengana hurbildu gara eta berak hazienda saltzaile bezala edo tratante bezala kontatuko digu pixka bat nola dagoen sektorea eta San Ferminetari begira, feriari begira batipat, ze asmo den edo ze aurre ikuspen den ere kontatuko digu. Eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atalean Begoña Okiñenak pixka bat kontatuko digu sindikatuaren barruan ze aseguratzeko aukera ematen den eta zer nolako garrantzia duten nekazari eta abeltzainentzat aseguruak hartzea. Esan bezala, Arizkunera etorri gara eta hementxe gaude, Aintzialde auzoan, mahasti batean eta gurekin Ana Iriarte dugu. Badakizue bera ez, azkenean Baztango xurie proiektua, martxan jarri zuten bai berak eta bai Iñaki Bengoetxeak, eta ematen du ezetz, baina urteak pasatzen dire eta ja proiektua aurrera badoa, zuen hasieran asmenta hortan helburutako bat edo asmoetako bat zen upategi bat egitea, upategi ere induzue eta gauzak poliki-poliki betetzen ari dire. Pixka bat, Ana, asteko pixka bat solasean behar bada, mahastian gaude, ikusten da hosto asko badela, matxa ere ikusten alda ere, txikia bada ere, razimoak ikusten aldire, eta garrantzitsuna ez, zuek naturari lotua zaudete, klimari lotuak, nolako guraldi izan du da pixka bat mahastiarentzat, negu udaberri partea? Neguek egierran guri gehiegi ez daku afektatzen zemen neguko hormak ere ez dire izaten hain handiek, orduen neguen landarea lo dago, eta horre guk negue ongi pasten du normalian landareak. Hor urtarrilan edo hasten gara podatzen, eta gero bai apirilan egontzen horre horma, apirila asmentan edo, baina aurten guri ez daku kalte larririk egin. Matxa zegoen, begiek edekitzekotan, batzuk edekitzen hasi, baina oiniken begi forman, eta orduen ez zuen kalte handirik egin. Begi batzuk erre zituen, baina landarea berreskuratu da, eta egierran aurten hormakin ez dugu arazorik izan. Bai aipatu behar da ez iazko denboraldian, hormak eragin kozkorra egin zuela, ez? Bai, iaz apirilen erdialdean egin zuen eta zenbait egun segido eta ordurako brotea bazegoen, brote gaina hasieran dagoen brote guri hoi, eta orden horre, iaz kalte handia egin zuen. Bai. Aipatu zuez, dugu sasoi horretan urtarri aldera ja kimatzen hasten zaretela, eta kimatzea badakigu lan garrantzitsua izaten dela, ez dakit, mahasti ezberdina badituzue, orokorki denak prozesu berean daude, edo gaztego dena forma ematen oraindik, edo ze fasetan zaudete? Bai, adibidez, hori gauden mahasti honetan mehakan hauia formatua dago, landare bakar batzuk endute, baina hauia formatua dago, orduen hemen guiot bikoitza deitzen zaion poda egiten dugu, uste ditugu bi pulgar bi begikin eta bi bara aurtengo matxa emanen dutenak. Pulgarrek helduen urteko matxa eta bertzek aurtengo matxa. Baina elorgako mahstian beranduago landatu genuen eta hoi oiniken formazioan dago. Horre baitugu batzuk bi begitara, lurrera bi begitara podatu behar izan ditugunak, bertze batzuk ja lanbrera llegatuak dire, orduen hoxe formazio fasean dago eta bertze hau egia urteroko podan. Bai, behin ja kimaketa hori egin ondotik, hasten da brotak ematen ez, pixo bat adarrak ematen, da matxa ze lan izaten da, ze lana jarraitzen du mahstian. Hau, horma arriskue pastuta gero horre egiten dugu olako bakantze bat, ez? Bakantze ditugu begi batetik brote bat baino gehiago ateratzen bada, horiek garbitu, ze, azkenean ez, etortzen diren brote horiei indarra emateko, ez banatzeko brote gehiegitan indarra. Eta orduen hori bakandu egiten dugu, eta gero aintzinago ere tomatean bezala nietoak eta kendu.
bai? Eta gero, bueno, zuk podatzeuzu modu batez, baina gero bakizu ez dira ateratzen beti zuk nahi duzun norabidean edo, eta orden, bueno, horiek garbitu pixket eta forma horri eutsi. Bai, eta alambrean ongi sendotuak egotea, eta gero adarrak handituz bezala alambre horietan sartu. Eta gero guk udaberrian eta batez ere izaten duguna da belarra desbrozatu, eta gero hasten gara tratamentoekin. Bai, orain tokatuko zen pixo bat lotzen joatea adarrak, ez? Ematen duten adar horiek pixo bat. Bai, horiek alambretan sartu, bazkenean pareta, hori ikusten dire ez, alambretatik atraiak, horiekin behar direna da, alambre tarte hortara sartu, lana erresteko, ezetasuna ere kontrolatuago izateko, eta gero egin behar ditugun lanak erosoagoak izateko. Bai, euria badakigu idor duiela ez, uda parte hau, eta ez dakite zuen kasuan, mastia berez, bastanen badakigu beti hendik mastia izan du dela, baina badirudi, kanpotik hartzen dugun itxur hori, leku idorretakoa dela. Bai, matxa leku idorretan ongi moldatzen da. Azkenean leku ezeetan baduen arazoa xartaxaren arazoa da, mildiu onjoarena. Orduen, hortaz da importantea ez, partzelak eta ongi aukeratzea, ezetasun hori alik eta txikiena izateko. Orduen guk eguraldi idorrakin, momentuz ez du sobera sufritzen, gainera garaiuntan nola ekainan eta hor izaten da loratze eta pikortze momentu, orden garaio jobe da idorra pasatzea. Gero sobera luzatzen bada orden sufrituko du, baina momentuz guretako ongi. Ongi, bai. Eta gero eguzkia behar du matxak ere ez, eta joanen da razimo edo matxori egiten, ez? Ez egite baritateak, gogoratuko digu zuek azkenen baztango xurie, idea bat baduzue garbi duzu zuen ardoa, nolako nahi duzuen izatea, eta horretarako ze barietatekin jokatzen duzu? Guk lau bariedade landatu genituen, lau partzela diferentetan ditugu, eta hor lau bariedade, partzela bakotxan bariedade pare bat baitugu. Eta orduen guk duguna izkiriota handia eta izkiriota txikia, hondarra bixuri eta rieslina. Hori da, eta gero, zuek barietate horiekin jokatzen duzu pixka bat, bilatzeko nahi duzuen ardo mota. Bai, normalean, kantidadea dagoenean, egiten duguna da, bakotxa bere aldetik ardotu, eta gero, behin ardotu eta gero, nasketa egin. Bai, barietate desberdinak bildu behar dira, ez dakit biltze prozesu hori ere barietateka egiten duzu, eta garbi dago barietate bakoitza ontzen dela lehen edo beranduxo. Bai, barietate bakotxa berexiek biltzen ditugu. Orduen lehenbizikoa biltzen hasten garena rieslina izaten da, hori da ontzen lehenbizikoa, orduen hasten gara rieslinakin. Normalean, irailak hitzean edo egoten da biltzeko. Eta gero bertzia urrien, izkiriota handia, hondarra bixuri, eta azkenekoa izkiriota txikia. Bai, eta azkenean biltzen duzue, barietateka, kupeletan sartzen duzue barietateka, eta ardoa egiten da. Produktua, gero bilatzen duzuen produktua ardoa, azkenean baztango xurie, hasi zineten ardo batekin, baina momentuan bi ardo bat dituzue desberdin, ez? Ez dakit zein den desberdintasunik handiena. Bai, hor 2019 hasi ginen gure bodegan ardotzen, eta hor, baztango xuri atera genuen, baina 2020an bildutako matxorren parte bat ardotu genuen bertze modu bat, egurrezko kupelean. Orden hor 2020ko guztan bi ardo mota atera genituen. Bat betiko baztango xurie, eta biek dire baztango xurie, baina bereizteko beti lehenago ere egin izan genuen kiribil izena jarri genion horri, eta egurrezko kupelean egindakoari betarte. Orden ezberdintasun nagusi hori da, bat inoxidablean egina dagoela, eta bertze egurrezko kupelean, aritzezko egurrezko kupelean. Eta astatzeko orduan ardo bi moto horiek, ez dakit desberdinak suertatzen dire, bat gomendatzen da bazkaltzeko bestea ez? Bai, diferentea dire, azkenean ardotze prozesua diferentea da, eta gero egurrezko kupelean egin genuen horrek ez du hondarribirik. Orduen, azkenean ardo diferenteak dire, naiz eta matxoinarria bera izan, baino inoxidablean eginak kiribil, hoi ardo biek idorrak dire, ardo idorrak. Eta batek du 12 grado eta bertzak 12 erdi. Baina kiribil haize arinagoa da. Aperitibo batean hartzeko, edo arrain batekin, edo ardo harina da. Eta betarte haize sendoagoa da. Horrek eskatzen du, mai batean jarri eta bazkariekin edateko ardoa da. Eta haunitzetan lotzen dugu ardo xurie arrainkiekin, baina adibidez betarte haragiekin ere aski ongi.
ja matxa iraila, urrian, baritaten arabera joten zarte matxa biltzen, eta ja sartu kupelatan ardoa bihurtzeko, ez dakit, ze momentutan ja oten alden ja ardori edangarri. Leheno badakite aste santu aldera egiten zenutela botilak ateri, orain aldatu duzu pixka bat, ez? Bai, aldatu genuen, hemen hasi ginenean, aldatu genuen pixkete prozesua, eta orden edangarri matxa biltzen dugu, zukutzen dugu, eta zuku hoi fermentatzen da, berak dituen lebadurekin, eta alkohola duena azukre hoi alkohola bihurtzen da. Orden, zukoria bauzu ardoa. Bihurtu zuko hoi ardo. Orduen, handik da hasieran urtarrila, otsaila, martxorako botilaratzen genuen, eta hori bada ardoa. Gauza da, gu gainera ardo naturala egiten dugu, orduen uzten diogu neguen pausan, eta gero udaberri aldera temperaturak igotzeakin batean egiten du bigarren fermentazio bat, malolaktikoa. Eta orduen horrek egiten duena da ardoa pixket suabetu. Orduen, uzten diogu bigarren fermentazioi egiten, eta kiribil udaldean botilaratuko dugu. Kiribil egonen da pres, hoxe ez dakit abuztu irailerako. Eta betarteri denbora gehiago uzten diogu. Azkenean, egurrezko kupeleko prozesuoi luzeagoa da, eta hoi negurako egonen da. Ez dakite azaroa, edo abendua, edo horrenguru hortan. Beti ere garrantzitsua da ez, alik eta modu naturalean egitea ez, ardotze prozesu hori, zuen kasuan, zuen mahasti guzti ekologikoan dituzue eta ikuspegi horrekin jarraitzen duzu, ez? Bai, hasieratik mahasti ekologikoan lantzen dugu, eta gero guk gure bodegan egiten hasi ginenetik ere, nahi genion horri segida eman, bodegan ere horri segida eman. Orduan, gu saiatzen gara bodegan alik eta interbentzio gutxiena egiten. Horrek zerran nahi du, guk egiten duguna da, matz hauetatik ateratzen den zuku hoi, fermentatzea eta hoxe da guk ateratzen dugun ardoa, ez? Berak fermentatzen du bere lebadura propiokin, guk ez diogu gehitzen lebadurari, berak badituelako, eta gero, aurten adibidez 2008koan botilaratzeko orduen ere ezkenion sulfitorik eman, sulfitori gabeko ardoa da. Azkenean badu xamintasune nahikoa mantentzeko, eta gero hoi da, horrek ez duera nahi beti ala izanen denik, baina bai saiatzen garela, alik eta interbentzio gutxiena egiten bodegan ere, bai. Eta, pixka bat ezakit beti aurre ikuspen bat egiten da, aurten, ja tenori honetan gaude, matxa hasi da pixka bat formatzen, kilo kopurua ez, beti ere nahi izaten da, iritsi edo logiko izango zen, matxtiak duen adinaren arabera, kilo kopuru bat ematea, gero, etortzen dire kontrako faktoreak ez, baina hasiera batean aurtengo denboraldiari begira zenbatxo kilo. Bai, zaila da zen, zaila ez erresa da zenbakiek erratea, gero zaila da horiek betetzea, baina guk mastia, formatuak dauden masti hauetan, gure aurreikuspenak izaten dire, hektariako 4.800 kilo. Hoi lortuz gero, primeran. Gauza da, hoxe, iaz adibidez, hormakin galdu genuen uztaren parte handi bat, gero izaten alda zizerkora, ondokoan, orduen, 4.800 kilo hektareako lortuz gero, pozik. Orduan ja kopuru polita da, ez? Bai, hoxe, hektarea bat oiniken ez dugu produkzioan, baina, jazten da forma hartzen, ez? Bai. Baztanen bertako ardoa izatea, ardo zuria, baztango xurie, azkenean baztanentzat ere, herritarrentzat, gizarterentzat, plus bada, ez? Azkenean, saiatu barkara ez, gizarte honetan, ahalik eta produktu gehien bertakoak baldin baditugu, hobe, ez? Eta, askotan jendeak esaten zuena, bertan baztanen matxa ez di ematen, zaila dut, eta, azkenean, ikinez eginez lortzen da, zaila dela. Zaila, baina zer ez da zaila, ez? Azkenean gauza errexak, ez dakit, zaila bai, baina, posible da, edo ala uste dugu, bintzat, ez? Eta hortan nahi gara, eta argi dago bidea luzea dela, gora beratxo ere bai, ez? Batzutan, positiboago ikuste duzu, bertze batzutan ez hain bertze, baina, nik uste dut posible dela, eta hortan saiatzen nahi gara. Hor zen duten beste erronka zen upategiarena, lortu duzu zuen upategia izatea, ez dakit kanpora begira, hasi zarete bizitegi datuak egiten, jendeak ikus dezan baztanen duzuen upategia mastiak nola den prozesua. Hasi gara, tarteka deitzen du jendeak, eta hoxe, bizita egiteko aukera, eta hasi gara hori eskaintzen, eta aukera dago mastia ikusi, bodega ikusi, eta ardoa dastatu. Eta duzu aukera bat, edo bertzenaz, mastia eta bodega ikusi, ardoa dastatu, eta Baztango Zaporeakeko produkturen batekin lagundu ardo dastaketa.
Eta bestela ez egite zuen salmenta puntuak nola izaten dire, ze saiatzen zarete ferietan batipat, o nola? Ba, ferietan tarteka gauza Bai. da, produkzio txikiekin haunitzetan gelditzen garela deus gabe, orden feria bat zenbaitzutan egoten gara, baina haunitzetan ez. Eta gero, salmenta zuzena, ez, bada gure salmentaren parte bat, eta gero inguruko jatetxe denda, ez, Baztan Bidasoako toki horietan, Iruñerrien ere baitugu zenbait salmenta puntuek, eta gero bagaude Bibardoa kooperatiban, Euskal Herriko Ardo Ekologikoen kooperatiba, eta horren bidez ailegatzen gara, gu ailegatzen ez garen tokietara, ez, Lapurdiko kosta eta Donostialdea batez ere. Hori da, badakizue, Baztango xuriek bere ibilbidea jarraitzen du, ibilbide oparo espero diegu, jarrai dezatela orain arte bezala lanean, eta suerte pixu bat gehiagorekin, eta zuek dastatu ez duzuenak oraindik Baztango xurie, ez dakit zeri esperuntzu dute, pena merezi du, bertako produktua dastatzea, eta era gehiago, Baztanen ardo xuria egiten denez, dastatu eta gozatu. Eta zuriana, jarrai dezazutela orain arte bezala ez, lanean, ilusioarekin eta osasunarekin. Ederki, esker mile eta ongi segizuek ere. Berdin, aio. Aio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Arizkunen jarraitzen dugu eta gurekin Laurentz dugu, badakizue bera hazienda tratantea dugula, hazienda salerosten du. Eta udan gaude, eguraldia ere udakoa badugu, aurretik ere udaberri bero joan da. Eta ez dakit ez, pixko bat ze balora ez egiten duzun nola joan da udaberri. Azkenen badakigu haziendakin ibiltzen zaretenak, behar da hazienda behar da bazkatu, behar da gizendu, eta horrek ere koste bat suposatzen du ez. Ude momentuz badai sobera idorregi dago, eta ez badu egiten hemen ez dakit asarko du neguko timaten. Esko du, ze pasatzen den, pentsatzen dut urin induela. San Juan izeneko idorti ez omen zaio behar beldurri, baina San Juanak itu pasa eta Bai, hori da. Azkenean, lehenbiziko korte horiek eta bazidur dien belar asko heldu zela, bazela belarra, eta gero bapaten dana geratu da, ez? Bai, bazka bazen, baina jandena orai berrik ez da atratzen batre, ez, neketan dago. Bai, hori da, zuen kasuan zuentzat garai garrantzitsua izaten da beste alde batetik ere, badakigu, San Fermin inguru hontan, Valentzianoen bisita izaten dela beti ere, ez, bezeroak badituzue Valentzia aldekoak, eta horiek zaldikoa o behorrak eta eske edo ikustera etortzen dire beti ere txaldera, ez? Matute buelta bat, orai San Fermin gaitzineko nuketan, eta beti gustatzen bazaiote bakarren bakesi, tiroko, kesi, eta gizentzeko, hemen berean etxan bertan saltzen die, ez dire San Ferminera gaten beti. Bai. Tortzen die eta generalean etxan saltzen die, beti zer gaten da ere feriera, baina hori etxean saltzen den hori zu badakizu ez, urtero gutxora bera zenbatxo buru eramaten duten, eta zure lana hortan datza pixka bat, ez? Pixka bat horiek etortzerako, zien da majo xamarra biltzea, ez? Guk erosten dugu hemen ezker eskuin, eta biltzen dugu etxera, eta gero tortzen dire, eta bakotxan batzuk nahi dituzte ona, beste zenbaitzuk nahi dituzte txartxokoak, depende, bakotxak ze nahi duen, saltzen zaio. Zuretzat garrantzitsua da ordurako biltzea, ez? Badakizu zer bilatzen duten, eta zu mugitu bartzara aurretik etortzerako izateko, ez? Pixko bat, remesa hon bat. Gu bilduek izaten dugu, eta gero etxan ezpada saltzen bat beste, orduan gaten dugu feriera, zeren, jaan baduzu, igual zerbait, ez duenak hemen harrapatzen, biletzen duena, no lo que sea. San Fermin feriak ez, urte pare bat etzen egin, eta ez dakit nola... Ez, aurten iduridu behar dutela, momentu ez dut erran konkretoki, baina erran dute behar dutela, zazpin izango da, eroskiko betiko lekuen. Eta ez dakit, zuek ere gogotxo hartzen duzu feri hori, edo nola hartzen duzu orain bi urte eta gero, pixo deskantxo inda gero? Hori gauz guzi bezala da, bestak ere hartzen die gogoekin, bazkarik hartzen die gogoekin, toi ere gogoekin, Ja, egungo San Fermin feria ez, izan gabe behar bada salerosketa handia egiten den lekua, gehiago da, pixko bat simbolikoa da ez, feri hori pixko bat. Jendea tortzen da alde guztietaik, eta gero jendekin egon iten za, aspaldion ikusteko duzun jendea, eta pixket. Zuek ere, beti ere izaten da zerrera eman, eta helburua, utxik etortzea ez?
aliatzen da fetxa, eta ja, pues, bueno, gaten gara ikustera. Bai. Erosian gutxitan erosten duzu edo bizaten da pixko Bai, izaten viaje da, aprobetxatzeko? Zenbait aldiz izaten da, igual erosteko aukera, nola saltzeko. Bai. Ez da, igual gaten zain intentzio saltzera, eta iruditzen zaizu zerbait egin italduzule zerbait, eta egiten duzu erosi, gertatu zaiko ere, Bai. Denetek gertatzen da. Bai, prezioa ez dakit aurten ze joera duen, ze... Prezioa, bueno, zaldikoa ongi dago, zaldiko onak sosa balio du, bai. Eta, bueno, ona balio duela, txarrak ere beti gehiago balio du. Bai. Osea, zuen kasuan, Valentziatik etortzen diren bezeroa aukentzat, bueno, hor izaten alda ez, diru sarrera importante bat, ez? Bai. Bueno, diru beti hona da, ez da, baina, torriko die eta gogoekin gainera, ere baute gogoa deitzaute, estaino abra feria, izi, jabra, eta torriko die, orai hasiko die, egunotan hasiko die etortzen. Bai, bestetik sektorea, bueno, zuek ere baserri askotan ibiltzen zaretez, hazienda biltzen, hazienda erosten, ze ikusten duzu, jendearia ez dugu handirik beraiek izentzeko, garesti dago pensua, garesti dago dana? Sektoria ez dago batra ongi, zeren pensuekario dago, eta jendea herria da, gero aparte idortunekin gehiago, baina pensue, gasoila, argi denak handire goiti, animaliak ere mugitu die pixket, baina ez mugitu arlukena. Bizi ganden alaberian ez da mugitu. Bai. Eta jendea, bueno, ja ari dira batzuk ezakit behar bada zienda kentzen, gehiago ez hartzen, o nola, ze joera du? Badie kuadra honitz gustu diena, neone bera kuadrato beste gustutut, bai. Errandute jazta, uneaino aliatu gara, adinean badaile jendea, eta gustut ez dutela iten, eta orduen kentzute. Bai. Eta ezakit San Ferminko feria garrantzitsua da, baina beste aldetik badire, ez? Astero egiten diren beste feri garrantzitsu batzuk. Zuek ere biltzen zarete hortikan, ez? Bueno, bai, tartean gaten gara, torla began egiten da, eta gero orai bazen koraun, bazen feri betona, bazen igual, bazen 2.000 ebei, 3.000 ebei izintzenan, ez? Nun hori? Gerran, koraun. Nun dago? Asturias. Asturiasen, ja. Bai. Eta bazen azendik ere argi, eta han ere sobratu zen, sobratu zen, bai. Jendea lehenbizin uste zuen saldeko zuela, baina ondarrian aeri zen onai azienda saltzekoa. Bai, azkenean hauniz den lekuan ez, saltzeko erostun asko behar da, azkenean. Bai, oide. Han bada erostune, han heldu de Espainia guzitik eta Frantzitik eta alde guzitik, baina animali ere bazen haunitze. Zuen kasuan ze asmokin joan zineten edo kartzeko azienda batzuk? No, gu ikustea pixket. Bai, ikustera eta bi egun pasatu hor barna eta hola. Bai. Eta gero, igual, inizentugu erosi ere, baina ez aurten ez gero erosi. Zitzai zuen gustatu, garestigi, ozein zen arazoa? Ez dena behar. Behar izen bazen hemen, enkarguak izen bazien ezkerrezkoin, karriko inuen zerbait ere, baina ez zen. Bai, eta bueno, ez dakite zuek batipat prezioak finkatu barra dire prezio desberdinak, prezioa nun merkatua esaten bai, merkatuak agintzen du, baina merkatuan nork hasten du, nork agintzen du pixko preziotan. Bueno, badie lonjak itutena prezioak aratzeina, por ejemplo, ez dute prezio lonja hori ez da inolituten. Olituten, eta gero berze bizitarakoa, pues, depende de demanda. Hoi ala da, eta aurten ez du jendeak idortunekin, pues, duena batu nahikoak, eta ez da horrakek ere ez dut ez dela, eta ez dakit zen pasateko den. Bai, bildotxa demoraldian ere bilizara urtero bezala ez, bildotxa biltzen, nola joan da demoraldia? Bai, bildutugu, lehenbizien eguerriten nintzuen desastre bat, gero egon zen bajo, baina bueno, gero mantxoa ganda gora, eske goratu den. Oso ongi, Laurentx, ikusten dugu, zuk eusten diozula ez, sektoreari jarraitzen duzu, hor dihar duzu, eta azkenean, espero dugu Valentzianokin tratu honak egitea, sektorea pixko mugitzea, hazienda salerosi hori egitea ez, eta batipat San Fermin feriari begira, jendeak ikus dezan ez nola, handikan sektorean jendea jarraitzen duen, eta hazienda bertan izatea garrantzitsua dela, pixko bat sektorea mugitzeko ez. Bai, hori denendako ongi den gauze da, gu bezalakoa behar du bizit, nekazarik ere behar du zerbait ere, eta behar du haziendak atra, eta betiko... Bai, oso ongi, egonen gara aurrerago eta eskerrik asko, Gizan. Bale, pues zuri, venga, gero arte. Sindikatuaren atalean gaude, eta gaurkoan sindikatuaren Elizondoko egoitzan gaude, eta gurekin Begoña Okinena dugu, aurpegi ezaguna, bera abokatua,
Eta, bueno, gauza desberdinen artean, batik bat asegurutan ere aditua. Bueno, Begoña, mentxe gaude guen hitzaletan freskuran eta pixka bat, ez, ja udaberria ikusi dugun nola joan den, eta beti ere gure zonaldean badire nekazari edo abeltzainak jasaten dituztena eguraldiarengatik ondorioak. Frutarboletan, suertatu izan du da, aurten ere aditu dugu, kibi landaretan ere izotzak edo hormak atakatu dula fuerte, mahatxetan ere izaten da, beste urte batzuten aurten ez hainbeste baino hormak atakatzen duna ere. Ez dakit, beti nekazariak zerura begira daude, guralderi begira daude, ez dute lasaitasun bat, hor bai sartzen direla pixka bat, asegurok, ez? Bai, eta eskerrak. Horrek ematen die nekazari, pixkat lasai bizitzeko aukera. Bai, izaten dira alako agrosegurok, askotan entzun izanen ditu, ez, nekazariak. Agroseguro poliza subentzionatuta dago, diru laguntza batzuk ematen ditu, bai Nafarroko gobernuk eta baita ministeritzak ere. Bestela oso seguro garestik izango ditzake, mino horrei esker aukera badute kontaktatzeko. Eta halako fenomeno edo maizenak jotzen dutenak edo kaltetzen dutenak sartuta egoten dira. Frutaletan adibidez, badakit hemen Elizondon eta izan ditugu olako kalteak, ez? Izotzak eta itzorratu ditu frutala batzu, bai kibiak zirela, bai sagarrondok, eta olako fenomeno hauek aseguratuta gelditzen dira beti. Izotzak kalte handiak izaten alditu, egiten alditu, eta orduan uzta guztia galtzen alda, ez? Hori adibidez sartuta egongo litzeke eta beharrezkoa izango da. Hemendiken aurrea badakigu hauetako egoerak gero eta maizago gertatzen direla. Guain lehorte hau dugu, ez da bakarrik hemen, Nafarroan edo Euskal Herrin, estadu osoan gertatzen nahi den gauza bada, ez? Eta hau ere gero eta maizago ikusiko dugu. Orduan lehortearen kontrako polizak edo kubritzen duten hauek izaten dira. Hau beharrezkoa izango da. Nik beti horrela konsejo bat edo eskatzen dutenean, nekazari beti lehendabiziko esaten dugu responsabilidad zibila edo, ez? Bestei eragindako kalteak horiek aseguratuta eduki behar dituzte. Azendatuztenak beharrezkoa dute edo kaleratia dela edo herrin, ez dakit ez, kontrola gabe atiatzen direla edo ardik edo behiek edo behorrak, eta horrek arriskua handia sor dezake. Bai istripu bat sor dezaketelako, bai kotxe batekin, pertsona bat kaltetu, horiek izaten dire arrisku edo peligro handienak, ez? Hori beti izan behar dute. Eta gero beste bada, hau, agrosegurok egiten dituen uzta aseguratzeko. Bai frutala direla, hemen lehortearen kasua ere, ez? Edo azendak aseguratzen direnak ere, behiak eta partoak eta istripuk edo azendari berari gertatzen altzaizkion kalteak, ez? Eta momentu honetan oso beharrezkoa da. Lehorteak handiak izaten ari die, pentsuan prezioak oso goratzen eta gure itxaropena zen belar nahiko batekin, urtea bukatzeko edo ematen duna. Baina belarra ere horrelako temperaturokekin eta euri faltokekin geota gutxiago izango da. Orduan, aseguro on baten eskutan geldituko bagineke, beti asegurantza bat badugu olako urte desastroso hori ez dugula behinpin dirutan hainbeste sentituko. Bai, hori da ez, behar bada nekazarek eta abeltzainak esagute dira, baina zenbatxo ateriko zaitez, aski dute hurbiltza zuen gana ez, eta galdetzea pixua presupuesto bat egiteko, valorazio bat egiteko, nola ateratzen den kontuak ez? Bai, hori segitu nateako ditugu. Beti, seguro hauek nekazaria direnendako merkeago atiatzen dire. ATP edo hortatiken bizi diren nekazariak bada zenso bat, esplotazion prioritaria edo dena, eta okek subentzioa handiena dute. Nafarroko gobernuk ematen ditu oso porcentaje handietan, estatu mailan den altuena, eta horrei gehi esan duten bezala, estatuak ematen duen diru laguntza horiei esker, orduan oso seguru asekibliak izaten dira. Gaina, enek ematen ditu ere beste erraztasun batzuk,
pagatzeko ordureko, eta, bueno, orduan hori ere norpatxe seguro edo egin nahien balego, eta momentu honetan diru aldetiken eta ez bazaio oso ongi heldu, egon dadila lasai, etor dadila, eta gu aukerak eta erraztasunak emango dizkiogu ere ordaintzeko garaierako. Bai, Nafarroa badaki duzuek, Euskal Herri osoan zaudete, baina zuen kasuan Nafarroko ezarete. Eta Nafarro ere oso desberdina du, ezin dugu alderatu herri bera bat, Tutera alde ura, edo iparraldean, Nafarroko mendialdea. Ez dakit, ohituragatik edo beharragatik, behar bada leku batzuetan bestetan baino ohitura gehiago da aseguratzea dituzten lursaiak edo... Bai, hemen orain arte lehortearen kontrata ez dugu beharrik izan. Hemen pixka goiztetxeago, pixka beranduxeago, euria beti egiten du, ez? Batzutan urteak izaten dire, bai sekoagoak eta mendik ere sekatzen hasten direnak, eta hori ezagutu ditugu. Baina, beti izaten da gero zerbaitek konpensazion bat, Nafarroko gobernutiken eta tortzen diren laguntzaren batzuk edo subentzion batzuk aurreatu eta egiten ditu, ikusten dugu kambio klimatikoa dela edo zer dela, baina egoera hauek gero eta maizago izango ditugula. Orduan, Nafarro guztia berdinduko ditu horrelako egoera batek, ez? Bai, aldaketak segitzen dute, han beste produktu batzuk ekoizten dituzte, ez? Eta lehortei egokitutako egoerak eta gehiago dire, regadioak badire, eta hori hemen ez gaude hola prestatuta. Eta hemen lurrak almenio gehiago, urak gehiago behar du, ez? Hola ohituta gaude eta belarrak beste gauz batzu gehiago behar ditu. Baina, egokitzen ari dira ere, seguruak klima aldaketa honi ere egokitu beharra dago, orduan, denetara ja prestatzen ari gara. Bai, aipatzen ari gara agor seguru edo nekazaritzari loturiko seguruekin, jendeak esan dut bai, baina ni badut ere autoa, badut traktorea, seguratua, badut etxea, gero ez egit biltzen aldire seguru guztiek danak seguru berean edo ez? Ez, seguru berean ez daitezke, ez? Etxe berakin edo... Baina bai egiten alditugu eta hortarako, ohituta gaude eta gaina gure espezialitateak hauek dira, ez? Orduan, badakizu askotan etxe seguru asko, nakazarien seguru hauek egitea beldur bitxkat ematen diote, riesgoa gehiago ikusten dituzte, halako basarrik, zurezko basarrik, aspaldiko diren eraikuntzetan, eta hola, ez dira sartu nahi izaten, baina gu ja hori oso landuta daukagu, espezialista gara, seguru hauetan, eta bai egiten ditugunak ukuiluk eta etxeak eta hori dena batean bai, horiek aseguratu daitezke. Gero kotxea bere matrikulakin eta hola joaten dira, baina nola bate nekazaritzako eraikuntzak eta instalazioak eta hori dena batera egin daitezke, eta etxea hori barnen baita ere. Oso ongi, ikusten dugu azkenan ez, lasai lo egin nahi baldin badugu, gauzak ongi baldin baitugu, gauzak aseguratua baldin baitugu, eta ekoizpena ere pixka bat aseguratua baldin badugu, laguntza handia da. Laguntza handia da. Eskerrak eman zuri Begoña, azalpen hobek emategatik, Elizondoko bulegoan, eta badakite ikusentzuleak, hemen ez baldin bazaude, Iruñako bulegoan egoten zarela, edo dozein zalantza badute, aski dute deitzea edo bertaratzea. Eskerrik asko. Plazer bat. Beste bat arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia.